Orain urte bete ezagutu zuten elkar Mikel Ibargurenek, Intza Alkainek eta Edurne Azkaratek, antzerki topaketa batean, eta ordutik erabaki zuten proiektu berri bati hasiera ematea injustu. Orain gutxi eratu dute Formol laborategia eta joan den larun batean ziren proiektu horren lehen alea edo lehen lagina aurkeztekoa Gasteizen, izan ere beka bat lortu dute eta obra handiago bat egiteko bidean lehen urratsa zuten hori. Beraien asmoa da, belaunaldi berriak antzerkira gerturatzeaz gain, belaunaldi berrien kezkak ere taula gainean jartzea eta nolabait antzerkirako lenguaia berri batzuk ikertzea edo hoien bueltan aritzea, baina orain konfinamenduaren ondorioz eten egin daien prozesua eta kontatuko digute nola saiatzen ari diren hala ere proiektu horri eusten. Formol laborategiko kideak dira Edurne Azkarate, Mikel Ibarguren eta Intza Alkain, beste proiektu batzutan ibili dira orain arte, baina hain zenbait hilabete, kasi urte bete, ba, erabaki zuten bide bat hasi zezaketela elkarrekin oraintxe aurreko larun batean ziren aurkeztekoa beraien obra baten lagin txiki bat, baina hori ere bertan bera, kaixo, eta kontatu pixka zen zuen panorama. Kaixo. Kaixo. Bueno, bai, justo pasaren asteburuan geneukan zita Zurrunbilo jaialdian, Euskal Herriko Arte Eszeniko garaikidea batzen duen Gasteizko jaialdi bat, baratzaretoak antolatzen zuena, eta, gonbidatuak geunden, justu, orain arte landu dugunaren lagin bat erakusteko, ez? Eta hori bertan bera eta beste guztia bertan bera. Hala ere Zurrunbilo ere pasatu dute azarora, uste dut. Bai. Orduan, dena gehiena bertan bera, baina espero dugu gauza batzuk atzeratuta ere rekuperatuko ditugula. Adibidez, Zurrunbilo jaialdia. Justu aizinaten, sorkuntza prozesu bete-betean, Tabakaleran ere egindakoak estantzia bat, pentsatzen material asko eta forma ematen nolabait. Nundik nora doa Formol, zertan ari zineten eta justu zen momentutan eten da asuntoa? Formol da oain dara hilabete batzuk sortutako kolektibo bat. Antzerkiko, juntatu ginean, Intza ni eta Edurne aurten arte dramak aste zandutako laborategi baten, antzerki ikastar batzuk, eta bueno, behek ite duten horako mini jaialditxo bat, eta bueno, handikan esatu ginean, ni eta Edurne Kafkan gebiltzan antzerkia egiten, Intza ezagutu genuen, eta bueno, bagenoko nahar bat edo bagenokagun guk gazte izanik gure gauzak kontatzeko eta tablaratzeko eta aztertzeko gogo bat, beraz, hor hasi zen Formol, Gasteizek gero beka bat irabazi genuen Gazte sortzaileakena, horren bidez hasi ginen Tabakalerako espazioan eman ziguten, lehen esan duzun bezala, ensaiatzeko gela bat, sei astetan, da horako residentzi bat bezala, eta guain arte horri bilik, ja, Jota Fuego hor, eta gestoritan papelak egiten baita ere. Jota Fuego, porque eratu edudana elkartea, así que hor txet. Baita, gero justu harrapatu zigun, koronavirusana galdetu ezun ez da hori, justu harrapatu zigun, maketa pieza laur hori, Zurrunbilon jaialdian aurkeztu behar genuna, forma edo eman berri, aurkeztu behar genuen horri, eta hortxe, harrapatu gintun da. Bi hirurek aipatu ez duen sortu berri den kolektiboa, badira hilabete batzuk elkartzen zeatela modu jarraitua, baina alare ibilbide laburra duena. Orain bapatean, ezakite, nukle hori dispersatza eta norbera bere etxetikan aritzea, nola aritzeate eramaten, zer egiten dezue eta sorkuntza prozesu horri ze ekarpen egin aldio bideo bilera batek zertan aritzerate orain? Intzak aipatu duen bezala, justu konfinamenduaren albisteak harrapatu gintuen batera, eta maketari azken ikutuak ematen ari ginela. Orduan, ez dakit egunean bertan aipatzen genuen, eske beti gogoratuko dugu norekin geunden, alegia batera geundela albiste hau jaso genuenean.
Eta handik aurrera, ba, bueno, egia da oso ondo etorri zitzaigula itxiera edo horrelako fase amaiera batera iritsi ahal izatea konfinamenduaren aurretik, eta orduan orain planteatzen dugun lana gehiena da produkzioa, paper kontuak, idazketak, zeren eta hori guztia ba, gu hirurok garen ez guk egiten dugu, berriak gara honetan ere, eta orduan, ba, bueno, egia da asko eskertzen dela konektatuak egotea gure artean, elkarren artean gauzei buruz hausnartzea, bidaltzea, testuak, irakurtzen ari gara, ba, pixka bat, ba, geneukana elikatzen jarraitzeko. Beka bat aipatu duzue Gasteizekoa, pentsatzen dut orain behintzat hasieran ezinbestekoa izango dela halako diru publikoen bultzada. Sortzen ari den ez bakarrik osasun krisia, baizik eta etor daitekeen bestelako krisi ekonomikoen aurrean ziurgabetasuna aurre ikusten duzue edo sentitzen duzue orainik sostengagarria dela proiektua. Bai, proiektuan ikuste baietz. Baita ere proiektuan inguruan esan dezakeguna da gure, bueno, gure asmoa edo gure intentzioa momentuz tokiko den ibilbidea izango dela, orain lagintxo honekin jarraituko dugu eta gero dakau ja obra bat nun ba ordu ta piko edo ordu bete iraungo zerbait iteko asmoa ja 2000 gauzat ondo balitza joaz behintzat 2021 bateako. Ikusiko dugu egoera honek zer dakarren eta atzeratzen duen gure prozesua edo zer gertatzen, baina momentuz behintzat gure asmoa da 2021 bateako obra bat estrenatzea. Bai, hori. Zeina da, diru laguntzak badiala zerbait oso garrantzitsua, ba hori guk behintzat, guretzako proiektuak aurrea ateratzeko, momentuz ba beharrezkoa dian beharrezkoa dana. Ta claro, ba honen ondoren etorriko dana, ba hori nola ez dakin inorrek zer da, baino egia da ba pixkat ikusi daitekeela zaila izango dala panorama. Baia da kezkatu, ni pertsonalki adibez bai kezkatzen naun zerbait dala. Bai, ze claro, zuek hirurak formolen zaudete, baina hori sostengatu alizateko bakoitzak bere lanak egiten ditu bitartean, Edurne zuk ari zera orain egunean baineko zuzeneko lehiaketa aurkezten, Intza zuri Galtzagorriko lanak erori zaizkizu azkenean eskoletara ezin delako. Jun Mikel zuk ere aktore bezala zenitun lan batzuk bertan bera gelditu zaizkizu. Zein da zuen egoera orain, ba beste arloetan, ez? Bueno, ba, nire egoera pertsonala hori, orain egunean behin aurkeztu dut, eta kristoren puntxa izan da, egia esan, baina, klaro, orain arte bizi izan naiz, zaldi urdinaren birari esker. Eta, klaro, gero ere, pues, aktoreon bizitza oso ez jakina da, egia da, 2021 batetik aurrera ez neukala oraindik gehiegi programatuta, gehiena zen edo ziurrena zen formolen garatzen ari garen Mikelek aipatu duen antzokiko obra luzeago hori, eta kasurik onenean espero dut atzeratzea, baina ez bertan bera gelditzea. Gauza da hori, diru laguntzak lortu ezkero, beste asuntu bat da, ba, gizarteak ea ze predisposizio edo ze krisi mailan egongo den, eta ea eramangarria izango den, ba, kultura kontsumitzea adibidez, zegu hortaz bizi gara eta ez da guk egin ahal izatea, baizik eta partekatu ahal izatea, eta horretarako behar dugu publikoa, eta horia horrek agian arduratzen hau gehien. Bai, nik uste kontua bueno, atzo gaur irakurri nun, aprilak 9an, ez? Funtsezko jarduerak, funtsezko lana ituztenak lanetako etako jala, guri ez dakit izangoan lanetan azkena edo azken bigarrena, edo ez dakit nun sartzean gure lanan funtsa edo balioa. Baina, bueno, nahi pertsonalki bertau zaitena da, nik aiz proiektuka egiten lana, ez? Nik ez dakar lan definitu bat, nik ba, oen proiektu hau itet, gero beste bat itet, eta orduan juten aiz, mas o menos, aldetenian urtia osatzen, ez? Oen jardungo nahi zontan, gero beste ontan, eta beraz, oen gertau zaitena da, ba, pirilanakan ba, proiektu bat eroizait, maiatzean beste proiektuan haukan, eroizait baita ere, bueno, atzeratu inda, eta atzeratzean nire beldurra da, 2020an
eta 21 dasketen proiektuekin gero bueno, ezin enpalmatzea, ez? Guztiak orduan dana atzeratzen ari da, Madriletik baskat berri asko, uste rodajeak adibidez hilabete asko atzeratuko dira, asko asko. Eta antzerkitako egoera eta antzokitako egoera batez ere ze publikoekin seguramente hartuko dira salbuespen batzuk. Bai, nahi nahiko beldurgarri ziteten egoera. Eta, bueno, demora asko dakau, bentsatzeko, eta orduan gero eta beldur gehiago, beraz. Bai, bueno, nire kasuan, ba, hori bai, hezkuntzatik ere itetela lan, da hori guztia, ba, bertan bera da olare bai. Eta hori, pues, egia da lan, lanaren zati bat mantendu izan detela, ez presentzial, bilakatu dalako, baino hori, ba, hori, lanaren ehuneko 10. Eta orduan, ba, bai, gero etorriko dana, edo honi nola emango dion bueltak, ba, bai, kezkatzea itela. Baina, bentsat, gogoz, konfinazioa bukatu eta formulekin lantzen ari zeraten horri, bueno, ba, segitzeko horri eusten, ez? Orain ere bideodeiak eta egite baldin badituzue, eta elkarri materiala trukatzen baldin badiozue, ba, bueno, jarraipen bat iten ari zeraten gutxo gora bera. Bai. Nola, oso, esan duen bezala, oin dara hilabete gutxi eratu da nau, lanpilla bat da biteko. Lanpilla bat, bai, Edurnek esan duen bezala, bai, idazketa aldetik, neurri guztitan, beraz, ba, bueno, formolek, formoli, nik uste talde bezala, etzaiola hain gaizki etorri, hau. Esan, guri etzaigu jira bat erori, edo egia prozesu erti baten harrapagatu gaitula, baina, bueno, bestelaren larun bat ontatik aurrea etentxo bat bagenek agun. Beraz, oain egia aprobetsatzen, dauzkon landanak aurreratzeko, eta jarraitzeko sortzen, eta ikasten batez. Baina, Mikelek esateunakin, ba, hori igual oraintxe ez gaitu afektatu asko, gertatu daitekeena da, gero, ukiko deun panorama zaila izatea. Baina, horren aurren, adibidez, formol eratuta egoteak, oza, bai Edurne eta Mikel horre ukitzea, da formol eratuta egoteak, nei bai pertsonalki emateitela babes bat, eta etzala hori berdina izango, ba honek harrapatuko balia, ba bakarrik hori taldea osatuta, azkenen babes bat. A ber, uste da, gola. Izango dana, ba, egoera horri aurre emateko, iteko. Ba, nire kasar, osea, eske, egia da, nire bizimodua bada ere, ez nagoela gehiegi preokupatzen lanaren asuntuak ez dagoelako nire esku. Eta justu gure esku dagoena formol da, orduan, ba, bueno, horrek ematen du, ba, bez mota hori ez, aurrera jarraitzaren sentsazioak justu formolek sorrarazten du. Bukatzeko azkeneko galdera. Hiru aste eta gero zen muzara matzu, Horrela, ikustezun bezala. Bai, gora beratxu. Lehenengo astean hasi nintzen atope, gauzak egiten, super ordutegi guaiekin, kirola egiten, formol, bilerak, astean hiru ere egiten genituen. Baina duela egun batzuk egunen bajoi bat, eta ezin ezerta jarri, eta, bueno, uste dut emozionalki oso gora beratxua izango dela, eta egia da, nahiko guai dela orain harrapatu nahuela energetiko. Egunean bainek ere lagunduko zidan, baina zoratuta. Osea, eta hori asumitzen. COVID-19 bezala. Zute egin behar nun? Eta ja. Utziko zaituzte, konversazioa gehozta gehiago kateatu. Baina, denau. Bueno, eskerrik asko. Gurekin izateagatik, animo, eta ea, zemuz dihoazen datu zen, hiru asteak. Bai, animo zen, ere. Aio.